El presidente de la mesa de edad hace cargo de la entrega del bastón de mando. Gaur egun ikusgarria da non baserritarrok aukeratutako zinegotziak izendatuak izango gara. Basauri gure herriaren oraina eta etorkizuna Iruin izenean kudatzeko agindua, eta hori ez dugu ahaztu behar. Legealdi osoan baserritarren inplikazioa ekimen eta erabaki askotan handia izan da kritikatze edo proposatzeko orduan. Eta benetan, sarritan, zeuen hurbiltasuna sentitu dugu, oso gertu. Mila esker bihotzez, gugan jarriteko konfiantza hori eraberretzearren. Horrek ardurak betetzeaz gain gure konpromisoa bultzaten dau. Baserritarren zerbitzuan egon diren udal langileak ez neuzke ahaztu nahi izango, eskerrik asko zeurenagatik, 4 urte gogorra izan dire eta zeuen laguntza beti horuki dugu. Baina postasun eta laitasun handiko uneak ere ekarriko dutzu eta hori ikusiko dugu. Oso handia dalako guk egindako lan hori herritarren bizitza hobetzen dauela ikustea eta sentitzea. Horrezegatik eskua luzatzen dutzuegu talde politiko guztiei, ideologian gainetik ahalik eta adostasun gehiagotara ailegatzeko herriaren onerako beti. Erabili bedi herriaren borondatearen ikurra bere onerako. Aurreneko 4 urtetan moduan pertsona izango dire gure lehentasun nagusia eta helburu horretan gure zereginak argi dagoz. Beti baserritarren ongizatea eta gure herriaren aurrera bidea bilatuz. Eta gardentasunez egingo dugu gure eginkizunaren barri herritarri emonez. Guk egin nahi dugun herria ezinik herritarren kontra eraiki, eurekin, alkarrekin baina. Makina dinoenez, erabili bedi herriaren borondatearen ikurra beren onerako. Horiz izango da gure helburu nagusia. Eskerrik asko eta gora Basauri.